horregatik, zazpitatik azkenean uste baino denbora gutxiago izanen dugu, beraz, zorrotzago izanen naiz denborekin, eta eskatuko diete horko zuraskiri pixka bat, ia haien ideiak, eta hitz gutxienetan bota izanen dut. Aurkeztuko izkizuet mailaren bueltan dauden lagunak. Azteko hemen nire ondoan Pantxika Teilleria, Donibane Loitzundara, Gaztetandik dantzari izan dako, euskal dantzetan trebatua. Gerora jazz modern eta dantza klasikoan ere ikasketak egin izan dituena eta dantzari profesionala da bera, Elirale konpainian. Gaur egun Txigiko izeneko ikusgarriarekin dabiltza arataunak. Bigarrenik, Oier Araolaza, Ibartarra, dantzaria, Ibarko Kezka dantzataldean eta Donostiko Argia dantzataldean ari da dantzan. Dantzan.com webgunearen eta elkartearen sortzaile eta editore. Gaur egun dantzerti, Bilboko dantza eta arte eszenikoen eskolako dantza irakaslea, kazetaria, antropologian lizentziatua eta beste hainbat gauza. Carlos Irujo, hirugarrenik, iruindarra, Hortzada Euskal Folklore Elkarteko kidean 1997 urtetik, Nafarroako dantzen atlasaren koordinatzaile edo esan dezakegu, Hortzadaren jardunaldietako batzorde zientifikoko kidea eta gaur egun Nafarroako Unibertsitate Publikoan ere antropologia fakultatean irakasle dena. Eta bukatzeko Josetxo Goiaribe, aurreko ikusentzunezkoaren egilea izateaz gain, bakizue musikaria, saxofoi jolea, gaur egun, jazz munduan aritzen dena, baina askotan, jazz musika edo musika modernoare ditzen den hori folklorearekin asko izan duena, eta gainera bere gaztaroagoan, esan dezagun, gaiteroare izan dena, eta tokatu izan zaiona, hainbat dantzataldeekin handik eta ona ibiltzea, eta dantzari hor azken bideoan ikusiak izan dugunez. Beraz, hori esek gaurko lau protagonistak, eta nik galdera batzuk botako dizkiet, estakuru bezala, haien ideiak botatzeko, eta gero, ez dakit posible izanen dugun, hori litzateke interesgarri, bakarren ere zuek aukera izatea, baina ia nola garritzen dugunez. Pixka bat, Josetxoren lan ikusi dugu, eta hori aitzakitzat hartuta, hortik soka hortatik tiraka hasi nahiko nuke, 5 horrezko ikusi ditugu, eta niri Josetxoren ere dantzari zera begi horietatik, nuelanik aurrezkutzat ezagutzen nuen aztarnatxo batzuk eta hola ikusi bai, baina beste molde bateko aurrezkoak zirela. Josetxoren prentsa horren, irakurri nuen ere, aurrezkua gaur egun agian txapelketetan eta dantzatzen den bezala, beretako oso estatikoa, oso zurguna zela, eta lan honekin egin zuela bestelako askatasun bat iradokitzea, ez? Eta nire galdera pixka bat hortik doa, ez? Nola guk ezagutzen dugun dantzatzeko molde hori beste dantzatzeko molde batzuekin ordezkatu duen proiektu honetan, Josetxoren dako lehenago, baina beste guztien dako ere bai, ia euskal dantzari horrelako eskasi bat ikusten ote dioten, ez delako bakarrik Josetxoren proiektuan ikusten den zerbait, esanen nuke jarrera orokorrago da dela, euskal dantza beste dantzaren goi batzuekin nahastea, beraz, ia euskal dantzari halako eskasia bat antzematen diozuen, eta eskasi horri aurre egiteko bidea ote den beste lenguai horiekin nahastea, uztartzea, ordezkatzea. Josetxoren hitzak eta lapurren egin duen. Zuk erran duzun molde hitzanik ez dut maite. Nik ez dut uste moldetara jo behar denik edo alako moldea edo hango edo aratako edo hemengo moldeak hartu behar dela baizik eta niretako askoz ere
simpleagoa, xumeagoa den askatasuna, gizakiaren askatasuna hartu eta askatasun horren arabera nolabait ere gorputzak dantzariak zaretenak, ni naiz dantzaria, nolabait ere erran bezala askatasun horren arabera nolabait ere gorputzak mugitu. Berdin zait, molde ditzan uste arriskugarria da. Nik horretan, nire bideo honetan ez dut inungo moldetara jo nahi izan, baizik eta haien buruak aski libre sentitzen zuten pertsonen gara jo dut. Eta euskal dantza dela eta, nire ustez, eta jarian honekin hasiko naiz pixko eta suba bizten, ez eta kiskatu gabe beti ere. Nik uste askatasun hori, askatasun pertsonala, gizakiek berez duten askatasun pertsonala hori dantzakeran, festan horretan, hemen Euskal Herrian mendipin, ene ustez galdu egin da haunitz. Nik kausak eta nik baditut niretako zein diren kausak ez, historian zehar, nolabitxera antropologoa zena nahiz ere ez, ikusle eta entzule finena ez hori bai. Eta hori da, nik egin dudana izan da askatasunez beteriko erokeri bat ezagun, eta biba erokeriak eta ongi etorriak izan daitezela Euskal Herrian. Erokeri gabe ez baita hemen deus egiterik. Beraz, pertsa bat egin nahi ezagun, hau nintzen baitu nik. Bueno, ja, zuretak hartu dugu aitzaki bezala Pastoren lan hau, baina uste dut aipatu bezala jarrera orokorrago badela, ez? Badira dantzariak eta dantza taldeak, dantza konpainiak dantza tradizionala, ez da nola esan. Eta Pastori etiketak ez izan gustatzen, baina hori joratzen dutenak eta beste batzuk, nola deitu, lenguai, moldez berdinen asketara jotzen dutena gehiago, zakitor eskasia bat nabaritzen dute duen jendeak, edo zu nola bizitzen zuen. Askatasunari kolpe eginez, ez da? Nik neurri batean bat nator, Josetxok egiten duen diagnostiko horrekin da, Euskal Dantzan askatasuna pixkat galdu edo gure dantza era hori zurrundu, egituratu itxiegi, antzematen dela oroak azken belaunaldietan. Eta ez naiz gai esateko azken belaunaldiak zenbat diren, baina behintzat orain 100 urte, orain 80 urte arte identifikatu genitzaken dantzakera horietan, esango genuke norbanakoaren eremua irekiagoa edo zabalagoa zela gaur egun oroak identifikatzen duguna baina. Gertatzen dena da, askatasuna niretzat ere ahobiko espata da, ze askatasuna ezagutza da. Ez jakintasuna ez da askatasuna. Beste zer ezagutzen ez duenak bat baino ez dakienak ez du askatasunik aldatzeko, ez du askatasunik aukeratzeko. Eta orduan, perspektiba horretatik horrela ikusita gaur egun nik esango nuke Euskal Dantzan askatasuna berez garai batean baino handiagoa badagoela. Beste kontua da, hori zenbateraino eta nola baliatzen den. Nik ez nuke esango iruditan ikusi ditugunak edo baita Euskal Dantzatik beste norabait askatasun bila urratsa ematen dutenak askeago direnik. Ziur aski, beraien hizkuntza horretan gehienak gu bezain harrapatuak daude. Orduan, bai eta ez. Patxika. Arratsaldean,
Ni ere bat natzar, Josetxo eta Oierrek esan dutenarekin. Nire ustez, askatasunaren problema arekin hasten bagira, euskal dantza eta beste dantza motetan arazoa da nondik hartzen den abiapuntua ez. Eta nire ustez, askatasuna bilatzen da gorputzari ustetzaiolarik lekua eta barnetik bizitzen direlarik gauzak. Eta hor, edo zein estilotan, baita ere zuek jarriak zareten bezala, zenta denok dugu gorputza eta uste dut musikariak ere, Josetxo, dantzariak izan bargarela, eta orduan bakoitzak zer ekartzen duen eta nola ekartzen duen zeina bardurekin eta hori edo zein estilotan hor ikusten da askatasuna. Ez dut ikusten euskal dantza, gaina euskal dantza nik kontzeptu gehiago ez dut hartzen, badira sistema koreografiko hainitz euskal dantzetan, eta orduan simplifikazio txa izango zen esatea euskal dantza itxia dela, eta uste dut bakoitzak egin behar duela bidea, behin ikasita estilo bat, berriz bere bururantz, bere aberastasuna ekartzeko gero mundura edo plazara dantza mailan. Eta gauzainitz erakusten aldira gorputza politikoa baita, eta uste dut simplifikazioetan erori gabe, baina bakoitzaren aberastasunarekin bai zinta dantza batean, dena berdina izan daiteken, gure desberdintasunak naiz eta urrats berdinekin erakusten aldugu. Eta orduan egia da bideoak badira, kolektatuak, eta zerbait eskas balin badu gaur egun euskal dantzak niretzat, edo euskal herrian egiten den dantza, baina agian da gure historio politikoarengatik nire ustez da sensualitatea. Nik emazte baten puntutik, koreografo baten puntutik, errango nuke mundu untan goxotasuna eta sensualitatearen eskasa dela oroa gizartean, eta orduan plazan ere eskasta nubait. Beste zerbait idatzi nuen? Nola bere eskuratzen da barnetik bizitzen den gauza hori, dantzan, nabardurak eta kalitateak berriz sartuz. Eta harrigarria da gure historioan zehar zenbat maisu izan ditugun, gure aintzinetik, eta bai nola ez dugun diakin biltzea utzi duten antxogoriz eta Euskal Herri mailan, bai iztueta bat, bai saraseta batek dena idatzia utzi digute eta dugu hartu ere denbora irakortzeko, berriz sentitzeko kalitate horiek eta dena utzi digutelarik. Hortan ni harritu naiz jauzien sistema koreografikoan bilatu dutelarik. Gaiari barrutik ateratzen zaioan, nola? Dakit euskal dantza edo dituko dugun hori ote den, sobera estandarizatua dena, arazo euskal dantzaren haute den edo dantzaren haute den, Carlos? Hemen batean, dantza taldeetan dagoela goraka, ez? Kaletan ikusten, kalean herrietan hemen soka erakusketan ikusten diren estilo ezberdinak, dantza berean, inguru berea, 3 lau dantzari eta bakoitza berean egiten hori taldeek suntzitu dugu. Usortu dugu estilo bat, eta hori izaten da gure beha puntua, nolabait eskenatoki baten gainean denok berdin egin behar dugu. Hori izango dira dantza ereduak europatzea, ekialdeko ereduak eta horrekoak denok berdin egin behar duguna. Nolabait, azkenengo urtetan hori hautsi egiten ari da. Favorez, segitu horretan, ez? Hemen gozatzen da hainbeste estilo ezberdin ikusten eta ez denok berdintzu. Hala ere, ez da gauza bera eskenatoki bat gainean dantza bat egitea eta hori aurreko gaiarekin ere dutzen da. Askatasuna ez da gauza bera segun eta zetokietan dauden, segun momentua, segun dantzaren funtzioa, hori neurtu egin behar da, askatasuna hor dago. Askatasuna ere, kultura bakoitzak erabakitzen duzaren askatasuna, nola egiten den, nola gauzatzen den askatasun hori. Hori ere kontutan hartu dugu. Guk askatasuna erabili dugu, eskerrik asko,
hain zuzen ere, gure dantzak zorrunak egiteko. Gure dantzak? Ez dut entenditu. Gogorrak, zorrunak egiteko. Zorrunak. Nolabait, simplifikatu egin dugu dantza. Simplifikatu egin batean. Hori esan dugu, horri buruz. Bueno, gero zuen aportazioak egin eta libre. Ez da solasaldi honetan oraindik atera, baina badira hor beti dantzari buruz ari garenean bi ateratzen diren bi kontzeptu bat, tradizio uste dut atera dela, bai? Eta ero sorkuntza ari garenean. Eta, ematen du bi kontzeptu horien arteko elkar bizitza edo ziklikoa dela, ez? Beti hitz egiten dugu hori buruz eta ia elkartuak dauden edo kontra. Dirudienean debate hori gainditua dagoela berriz ere debate hori badatorrez, eta zuek nola bizi duzuen, hain zuzen ere, tradizioa eta sorkuntzaren arteko harreman hori. Batzuendako tradizioa da zerbait aspaldikoa eta zuri dena, sorkuntza zerbait gaur egungokoa, hola koloreduna, garaikidea. Beste batzuendako tradizioa eta sorkuntza dira txanponberaren bi aldeak. Nola ikusten duzue hori, Carlos Gabez? Batidanik, egonda sorkuntzaren barruan. Tradizioa berez sortzen da transmititzen den bakoitzean. Talde bakoitza, pertsona bakoitza jasotzen duena birmoldatzen du bere erara, egokitzen dio bere pertsonalitateari, ematen dio bere kutsua, ez? Zitortan nik ez nuke bereziko tradizioan, kominen arteko tradizio horretan sorkuntza eta tradizioan bai gehitzen direla gauzak, beti ere lehen aipatu ditudan eredu kultural horietan kokatzen dagoela dira gauza berriak. Eta nolabait hori bihurtzen ditu ez berria baizik eta zaharrak, bihurtzen ditu tradizioa. Bestaldetik, eta ja horrengo garaietan eskenatokietan begira, oso erraza da, sortzea beste gauza da. Ez gara mahai berean erabili behar sorkuntza herri mailan ala eskenatoki mailan, ez dira gauza berdinak. Bai gertatzen ari dela orain, dantza berria sortzen ari direla, ikusi behar dago nik uste, eta hori ez dakit ikusteko dagoen edo ja ikusi dagoen, zergatik egiten diren gauza berri horiek, ze intentzioarekin, ze beharrek eragin da, eta bestaldetik, eta aipatu dugun dantza tradizionalari eskatzen zaizkion gauza egin artean, nork eskatzen ditu gauza horiek, zergatik eta zertarako. Eta agian erantzuna hor dago, non dago tradizio eta sorkuntzaren arteko harreman korapilatsu horretan, ez? Jositxo, bai, zu, nola ikusten zu? Tradizioa eta garaikidetasuna, nola da, antropologoa zara, igual entzul ikusle tartean izanen da, ni baino jakuntxagoa den latindar lokuzioetan, nola da, tradizion, traidore, hor bada, hau mintzatzekoa. Transmisioan oral, ahoz, nolabait ere, transmititu egin diren gauzak. Beti ere izan du da, pertsonaren bat, kasu honetan dantzariren bat bateko-tasunak eragin da, sortu egin duela urrats edo dantzakera bat, gero jendeak ontzat hartu egin duena, gero hori estabilizatu egin da nolabait ere, eta joan da, hori generazioetan eta hola ez. Zergatik, baten bati suertatu, sortu, etorri zaiolakotz, dantzatzeko modu ezberdin da. Beti izan da, zerotik hasten den gauza bat ez, gaur egun, ezakintun zaudeten zuek. Bale. Gero beste gauza bat. Niretako, bueno, ni 15 urte nituelarik
Otxabiko dantzak, aratonatako dantzak, herri folklorea, Nafarroan barrena, Euskal Herrian barrena, baita iparraldean barrena, nolabait ere mamitu dut, nire zainetan sartu gara, eta nik ikusi dut nolabait ere zera evoluzio hori. Adibidez, 1974, 1974, ni Otxabiko danzanteekin nik janborra gertzen nuen, eta baita, 14 urte nituen ez, eta Otxabin bada nagusiki dantzako konkreto bat, ala jota de Otxabia, ez? Hor, abodi, zierrak abodi menditik edo baratzetik patatak zagarrezko, lurrezko zagarrak hartzetik edo argiak utzi eta herrira joan aurpegi agitz gorri-gorriak, nekazariak, laborariak, etxera gorri jantzi danzante bezala, plazara joan, Otxabiko dantza jota hori zortziak eta boboa sartbarneta. Nola dantzatzen zuten ikusi, hori zen liluragarria. Nor bere manera partikularra zuen. Eta gainera jendeak argaten zuen. Mira, ese baita como el abuelo de Izalzu. Mira, es que es igual que eso. Mira. Zortziak diferentiak ziren. Ezen taldekotasunik, baizik eta banakotasunik. Eta nire ustez euskal dantzan eta baita gizarte mailan, baita kultur mailan, nolabait ere neurri batetan Euskal Herrian, nik uste taldekotasunari, edo hemen Iruñako sene ondako, Iruñako sene alabondako la kuadrilla, beti nolabait ere hartalde moduan otsoari beldur beti badekezue, beti ibiltzeko edo bizi modu hau, nolabait ere oso eraginduta dugu geure baitan. Nor bere bizitza egin bezala, ni berdin zain. Baina dantzan, artean, kasu honetan, euskal dantzan, taldekotasunak nagusitzen du. Eta banakotasunak gero eta gutiago. Otxaginik ikusten duen banakotasuna. Gareseko festetan, goizeko ordubietan, jota bat dantzatzera ekiten zion tipu bat. Ikaragarrizko grazia batekin. Gaur egun ipin ikusten ez dutana. Bada dantza bat Bizkaialdean, zuzendu Gaizkiarrenak, Eibarko lagunari, uste dute banako, bakotxak igual dantzatzen du. Ikargarria danako kontraesan eretako, harritzen, esageratzen ari ez pixka bat ez, baina banakotasunik ez da, gero, Jurretan agian, orain dela 100 urte bertzen modu, agian dantzatzen zen hori da, ni Otxabiko kasu hartzen dut. Eta bero Euskal Herrian hemen eliza eta aginteak maite izan dituzte hau nitz taldekotasunak. Taldekotasun konzeptua nik askoz ere hobekiago zuzentzen ahal dut banakotasuna baino. Edo erderaz, cuidado con el que se sale de la fila. Pantxika, entenditu duzu. Beraz, hori da nire ustea. Askatasuna zer dela eta dantzariak euskal dantza tradizionaletan zer dela eta jendea mugitzen du bere gorputzera pixkot askatasun gehiagoz. Edo sartuko gara betiko eztabaidan Patxiagaraz, Urbeltz, Bertzia, Hortzada, Iruña taldea, Cacaculo, Pedo, Pis, es que vosotros cogéis la rodilla, hay que hacerla así, porque es que mi abuelo de Izalzu, es que la hace así. Osa, bada, alako euskal jihadismo pixkarak nik bizi izan dudana. Orain ez dakitu nola dagoen panorama. Baina tradizio horretatik bagatoz. Oida, ikaragarri solaskeriak, eta tontakeriak, eta denbora galtzeko modu bat, eta claro, el que se sale de la fila, ez? Zer dela eta xuberoko maskara da, zaldi, nola du izena, zaldi hori, egun batean, bat, opi, enrikar, edan, eta bertzen modu batez egiten matimako.
horra tradizioa, ez dena, onena, askatasuna. Nungo askatasuna gurea, Euskal Herria, bai Euskal Herria, gizakia gara. Ni honetan askatasuna azkarinen zelarik, nik ez duten egurua sentitzen Euskalduna, edo Iruñakoa. Nik sentitzen du gizakia. Bai? Hori da, bueno, eta aski, aste naiz eta. Oie, baitu zuen bat ari, hartu nahi dizu. Bueno, hasierako horri helduko diotez, tradizioaren eta sorkuntzaren arteko lotura edo harreman horri, ez. Carlosek aipatzen zuen txanponberaren bi alde, eta nik ere ala garbi ikusten dut ez dagoela tradiziorik sorkuntzarik gabe, eta ez dago sorkuntzarik tradiziorik gabe. Eta dantza berriak sortu izan diren noiz eta nik esango nuke beti. Etengabe ari dira dantza berriak sortzen. Iztueta aipatzen zuen lehen Pantxikak, iztuetak berak aitortzen du bere garaian brokel dantzan gazteak ari direla dantza berriak sortzen. Ikasi berri dituzten kontradantzen, airera, ari dira arku dantzak dantzatzen. 100 urte hori 1828, 100 urteko saltoa egiten dugu aurrera, eta ez dakit, Faustin Benta berri batek prestatzen dituenean bolan dantzariak Barcelonako Esposizio Unibertsalerako sortzen ditu propio bertarako dantzak. Frankismo garaia izugarria izan da. Dantza sorkuntzari dagokionez, baita horretik ere, Errepublika garaia ere, eta bai, beti sortu dira. Batzutan ematen dugun irudi finkatu hori, dena beti berdin dela, etengabe ari dira sortzen gauzak. Beste kontua da, gero, denboraren hori bae hori pasatzen duten edo ez, interesik eragiten duten bere komunitatean eta gizartean segitzeko hori dantzatzen, edo ez duten interesik sortzen eta beraz ahazturaren lozorroan erortzen dira, ez. Claro, gertatzen dena da, sorkuntza bezala identifikatzen ditugunak askotan oso gauza estetikoak edo planteamendu estetiko batetik ikusitako gaiak izaten direla, eta hor Carlosek berriz ere nik uste dut oso zehatz jarri digula puntua. Funtzioari begiratzen diogu. Nik adibidez, ikusi dugun bideo horretan, ikusi ditut 5 ahalegin estetiko. Baina askotan, gure dantzetan, baditugu estetikoki zurrunagoak, baina funtzioari dagokionez, etengabe egokitzen ari direnak, gizartea bera aldatu delako, eta hori aldatzen espaldin baduzu, zeu egokitzen espaldin baduzu egiten ari zaren hori, berdin dio, estetikoki, funtzioari dagokionez, edo beste hainbat ezaugarrien aldetik, hori desagertu egiten da. Eta irauten baldin badute da, egokitzeko gaitasun horregatik, ez? Eta Josetxok aipatzen zuen, Euskal Dantzaren bateratze, uniformizatze prozesu hori nabarmena dena, eta argi nik bat egiten dut horrekin, baina nik uste dut horretan ere zintzoak izan behar gerala eta esplikatu behar dugula, esplikatu edo lehenengo ulertu behar dugula, eta ez gaudela, adibidez nik igual gazteago nintzela errez leporatzen nien bezala horreko belaunaldieri hainbat keria, zentzu horretan indakoak, gaur egun uste dut beste zuhurtasun batekin begiratzen dudala. Eta kontu izan behar dugu, gaur bertan adibidez gogoan genukan edo atzo, 80 urte betetzen dira Euskara debekatua izan zela, beste hainbat alditan ere debekatua izan da, historian zehar, baina gaur egun hauetan 80 urte Euskara debekatu izan zen, Euskaraz argitaratzen zen egunkari bat itxi egin zen, eta dantzak debekatu ziren baita ere. Eta dantzak debekatze horrek ekarri zuen zenbait belaunalditan urte askotako agorra erabateko basamortua. Eta ondotik berriz ere dantzak nundik edo handik asmatzen berreskuratzen hasi zirenean, askotan aurreko erreferentziak
baliatu gabe, ez dituztelako ezagutzen, edo ez dituztelako momentu horretan balioan jarri abiatu ziren. Eta 60ko hamarkadan gertatuko dena da, aurretik zegoen horren balioan jartzeko ahalegin bat. Bai, hizkuntzari dagokionez, eta hori egin ez balitz gaur ez ginateke hizkuntza honetan mintzatzen izango, eta baita dantzari buruz ere. Eta lan hori egin izan ez balute, gaur egun ere gai honetaz ez genuke eztabaidatu beharrik izango. Ez legokelako euskal dantza tradizionalaren joera bat. Beraz, horrek gero albo kalteak, gaur egun esaten dut bezala ere izan zituen, eta berreskuratze horretan egindako ahalegin horren ondorioetako bat da, berreskuratu dela uste den tradizio hori finkatu nahia. Horrela jaso dugu eta horrela transmititu behar dugu eta danok berdin. Erabat uniformizatuta eta bateratuta. Eta hori, hirietako taldeetatik abiatutako mugimendua izango da, baina eurifina bezala kasu batzuetan eta beste batzuetan eragin zuzenagatik, eta adibidez Hautsaliko kasuan Arrarazen eragina oso nabarmena da, alde horretatik, ingurune baita bazterrekoenetara ere iristen da, bai, etengabe aldatzen ari zen hori finkatu eta aldatze hori eteteko ahalegin antzua, ze gauzak jarraitzen dute aldatzen, espaldin badira formalki, bai funtzionalki, eta bestetik, gaur egun arte, indarrean iritsi zegun bateratasun homogenizazio hori, zeina ez den horren besterako ere begiratzen jakiten baldin badugu. Ze askotan euskal dantzaren foko bezala bakarrik pixkat hirietan eta mediatikoki ikusgarritasun bat daukaten taldeak identifikatzen ditugu, baina inoren Magaletik utzita dauden herrietara, auzoetara eta tradizio ahaztuetara joaten geranean konturatzen gera tradizioak hor bizirik jarraitzen dutela, eraldatzen urtetik urtera, eta taldea eta norbanakoaren arteko harreman horrik aberatsa izaten jarraitzen duela. Ze adibidez, okerrezpanago izan zitekeen egondan alkuetako bat hemen, Baztango mutildantzen inguruan soka erakusketan ikusi daitezken irudiz torragari batzuk, nun 15, 20, 30 dantzari ikus daitezken denak batera, baina denak desberdin, bakoitzak bere nortasun propioarekin. Gauza horiek oraindik ere bilatu egin behar dira, baina egon badaude. Eta irudi horiek grabatu zirenean, ez zeuden gaur egun mainstreama esango genuken horretan Elizondoko mutildantzari haiek, eta gaur egungo aldakortasun horretan edo askatasun personal talde dantzakera horren barruan daukatenak ere egon badaude. Eta aipatzen zenuen, aipatzen zenuen Banangoaren adibidea oso garbia da horretan. Durangaldean, orain etxe askotan gertatzen da Banangoaren transmisioa, eta beraz, oraindik identifikatzen dira famili joerak, urrats, auzo eta norberarenak, eta ondoren plazan horiek guztiak batu egiten dira, batera jartzen dira, baina galdu gabe bakoitzaren norbanakotasuna. Txikaz, nola bizi duzu hori tradizio eta sorkuntzaren arteko harremana? Nik ez dut ez kontzeptu bat ez bestea onartzen. Niretzat ez dira esistitzen. Orduan, ari nintzen txaketan, hitza erabiltzen dugularik, hizkuntza bat erabiltzen dugularik, orain, hitz egiten ari zaizuelarik, sorkuntza edo tradizioa egiten ari naizen. Gorputza erabiltzen dutalarik, gauza zoragarria da, eta maite dut pentsatzea Japoniarekin dugula lotura gauza efemeroa da. Eta ditugun oroitzapenak,
pasatuak diren gauza batenak dira, eta mugimendua, joan da. Eta instantearen gauza bat da. Ondo nahiz eta hori dela 80 urteko gauzak berriz hartu uste dugun bezala, gure gorputzak ez ditu hartzen bai ritmoak, bai espazioetaz eginak gaudelako, eta bai gure gorputzen timoa, gorputz kolektiboarekin egiten duguna. Ez dut hortan pausatzen galdera lan egiten dugularik, baina saiatzen naiz beti, nola esango dut, interpreteen, eta izan daitezen amatoreak, izan daitezen ezakit, beti arnasak elkarrekin ezartzen ez. Zenta, uste dut, bai mutil dantzetan, nik biziki maite dut aipatzen duzun pasartea, maite dudana da ez berdin zait, erabaki artistikoa bali bada denak berdinak izaitea, maite dut ere berdintasuna, maite dudan bezala, interprete bakoitzari ahal bezain nabardur guztiak ematea, eta uste dut musikan adibidez, ez dutela burua usten hortan, batzutan denak elkarrekin joiten dira, beste batzutan sartzen dira bakoitza berearekin, eta iduritzen zait dantzan, batez ere dantzan, gure burua usten dugula, esaten zenuen bezala, ez zer da importantea da, zer egan nahi dugun, bakoitza bere barnetik eta elkarrekin zer egan nahi dugun, eta noski politikoa da, erabat horregaitik kontrola asko sartu nahi da dantzan. Zenta gorputza ez bada kontrolatzen, biziki maitatu dut azken pasarte hori atseman dut, ez hau sarta bat ere, zenta iduritu zait estereotipora jotzarela, justuki sensualitate baten bila eta agian hor ziren eskuaren aztan gehienak, eta importantea da, zen mezu utzi nahi dugun, eta mezuak izan behar dira bai taulan, bai plazan, bai zenta euskaldun bakoitza edo biztane bakoitza, ez gira egongo gure artean, justuki gorputza baitugu unibertsuarekin, munduko erri guziekin partikatzeko, importantea da, zen mezu eraman nahi dugun, izan dadin bat manakoa, taldekoa, edo hirukoa, nahi duzuena, edo zeraitik esan imaiak sartuz, edo zen. Uste dut, bai, zinez, batzutan esaten dut, ez da bai da batzu ditugu dantzariak, bestela igual ez ginen hemen. Bueno, publikoak zer garreteko badu, agian... Galdera atxo pausatu dizkizuet eta nik uste denbora izan gula publikoak bereak egiteko. Patxikak aipatu du pare bat aldiz hori dantzaren alde politikoa, ez? Eta funtzioa ere aipatu dugu, ia bakarriko den gorputzaren alegin bat, edo beste zerbait baduen dantzak, beste ia mugimendu hutsa den, edo beste zentzu bat ere ematen diogu, ez? Urbeltzek eta John Lukuk eta beste batzuei ere entzun diago, ez? Dantza egitea ariketa politiko bat dela, ez alderdiekin zerikusirik duen deus, baizik eta modu etimologiko hau batean, eta ezakizuek dantzan aritu izan zaretena sentitu gote duzuen politika egiten ari zinetela. Oier. Kontzeptu politikotzat daukat nire burua eta nire adierazpen esparrua dantza da, edo nire tresna. Politika gintzarako hautatu dudan tresna dantza da. Horretan ez daukaten nago zelantzarik, naiz eta ez dudan beti horrela pentsatu izan. Eta horretan, aitortzen dut lehen aldiz urbeltzi hau entzun nion arte, ez nuela justu kontrarakoa pentsatzen nuela. Edo baneukala horrelako behar bat justifikatzeko kultura politikatik urrun zela eta dantza ez daukala zerikusirik politikarekin. Urbeltzei hau lehen aldiz entzun nionean,
geratu nintzen nahiko hitzik gabe, erantzunik gabe eta pixkat sortutako arrakala horretan ura sartu ahala eta munduari betaurreko berriekin begiratu ahala, erabat konbentzitu ninduen egiten ari nintzena ez zela besterik baizik eta politika. Ulertuta, gizarte honetan dantzak daukan indarra, ideiak eta gure arteko harremanak irudikatzeko, simbolizatzeko eta hor borroka egiteko sinisten dudan ereduaren alde. Eta alde horretatik horrela bizitut. Zitzeginen da, evidentzia bat duritzen zaitere eta agian sartuko nuke gehiago emaztearen papera, baina ez duke sartuko gauza gehiago. Ez, jauzien sistemara jauz politika aipatzeko hori biziki politatxe bat dut. Jauzien sistema, beraz mutxikoak, gure iparaldean edo mutil-dantzak baztan aldean, Europa aldetik dator eta bahaleak dira siuraski. 16. mendean korteko dantza bat eta lotzen da taldea ez. Ze representazio duen garai hortan, ze representazio politikoa ez dakit ezpeinitzen, baina aztertu dutalarik, ohartu naiz, jauzien sistema garaien arabera, eman dezagun, hartzen bali badugu Jan-Batik Elizanburu 19. bukaeran Pierre Chardin liburuan egiten duen esplikapena mutxikoena, nabari da Elizaren kutsua, kontrola, baina baita ere individualismoa erakusteko biribilitatea sartzen ditu orako kamat delakoiek eta gorputz bat, mendizalea, orako gorputzaren identifikazioa ez. Gero gure iparaldean joaiten da hori sistema hori jausten, esklerozatzen, eta abertzaletasunak Donibane Lohitzune batean, beraz ni txiki-txikian nintzen eta Monzon hor zegoen, Betxedu bat hor zegoen, eta orduan berriz sistema kolektibo hori bere eskuratzen dute eta egiten dute kolektiboaren ikurra ez, elkarrekin dantzatzeko, ara nun, ez dakit zenbat garen gaur egun Baionako festetan denak metaturik, ez duena setsurik ere, baina eta gaur egun nire burua, esan nahi dut, nire buruan zer da sistema koreografiko hori, zer nahi du politikoki ikusten dutalarik, maite ditut biziki hor, ez dute gaizki hartuko, baina ikusten dutalarik Xabin eta Patxi Laborda Bilbon, beraien kideekin hor, Bilboko festetan dantzan mutxikoekin, zer politikoki aldarikatzen du sistema batzekin. Eta gainera sistema hori pasatu delarik Elizaren eskuetatik, gero abertzaletasunetik progresismotik, nun emazteak sartzen aldira edo ez, bai, uste dut dantza politika dela. Zarelarik ere politika da. Bakatu? Diskotekan zarelarik ere politika da. Eta amodioa egiten ari zaretelarik, bikoteka irimaka, launaka, godazkatasuna beraz. Bai, hori ere politika da, zer da politika. Ni ez naiz urbiltzen aldekoa, bat ere. Politikatzat hartzen baldin eta badugu identitate arazoa Euskal Herrian, hor bai, hor politika egiten ari gara, hor bai. Baina askatasunez, bat-batekotasunez, zure aitatxik eta amatxik nola dantzatzen zuen, zuk nola egiten duzun gauza bera, pozaz, alaitasunez, gustora, hori ez da politika, hori da bizitza, hori da kultura. Gero kultura hori, nola baik ere, arat edernat eramaten ahal da, hori
hori politika da. Baina nik otxarriko dantzak berriz ere ekinen dioten nik bizi izakiko oroipen politiko. Artara, nik ez dut politikarik ikusten, 1984 urtean irailak 8an bat ere, Urbels, pues nitxiko, ni ez da. 8 gizonezko dantzan. Bai, baina hori ez da. Ez. Bueno, eta bizia politika da, bai, baina... Egia, arrazoia duzu. Bai, baina Urbeltzen semantikan, nik uste zure adibideak, nire uste ez du kabitzen. Hori da beste inguru teksto batetan. Por supuesto, ez dela dela politika eta bat ere ikustua, ala nola Elizondon mutil-dantzatan eskarik ez, edo irungo alardetan eta hori jara negarra egiteko modukoa. Eta, baina nire dina ez... Ez bakarrik genero kontuan, zutxo. Plaza batean, nun festa egun handiena, urteko egun garrantzitsuena sozialki. Herri osoa plazara dijoa, evento baten parte izatera. Baina ekitaldi horretan, badaude protagonista batzuk. Eta ez bakarrik generoari dagokionez hautatuak. Baita, beste hainbat ezaugarrien arabera, han posizionatzen direnak. Hor dago baita ere, bertako herritar labela daukatenak eta etorri berriak direnen arteko negoziazio politikoa, badago baita ere etxeko tradizio indartsua daukatenak eta dantza horretan mantendu behar dutenak bere linajearen posizio hegemonikoa, badago hainbat osagai daude, baita dantzakera bera, politikoki, estetikoki irudikatzen duen herri mota. Nik uste dut goiti bera, nik horrela bizio. Eta Urbeltzen definizio alde askoz ere xumeagoa da, nik esaldi bakarra entzun nion. Beste kontestu batean da, ezan zuen, la danza, una actividad eminentemente política desde su propia concepción. Eta hortik, jarretuzun beste bide batera da, erabilizun bakarrik hori. Dena dela, politika hitzak hartzen aldu giza esparru undia. Ni gizontasun, nola nagusiki gizonak beti genekoak izan dira, hori bat ere guztu. Hori, nik Eliza eta Elizkizun eta Eliz hitzon toko zera guzti horietan jarriko nintzatike pentsakorrago. Baina, hau da, zatika joateko modukoa, baina politika eske netako, amodioa egiten ari zarenean eta preservatibo bat atzen baldin baduzu horrek badu latexek badu petroleak nola eramaten gaituen, etcétera, eta baiten da politika da, en fin, ezakit. Erreflexio bat, ni musikaria naiz, ez da izan zaila, eta ahalik eta askatasuna handien sentitu nahi dudan hau. Musikari dago gilanez eta nik egin duena. Carlos, nik uste dut dena bera politika. Eta, berak aipatu du bere zentzu etimologikoan. Azkenean, da komunitatea atzean dagoena. Eta dantza komunitatera zuzenduta dago. Eta komunitatetik egina dago. Orduan zentzu horretan beti izango da. Beste aldetik, dantza badu bere balio simbolikoa. Dantzak dira simboloak, dena dira simboloak. Gure kultura guztietan gauza guztiak dira, edo erabil daitezke simboloak bezala. Eta zentzu horretan, antropologo polisemantikoak dira. Agian bakoitzarentzat esan nahiko du gauza bat edo beste. Nire kasuan bederen eta Iruñan, betiarik bizi naiz hemen eta hemengo problemak dira, beti izan da politika dantza. Hemen gure nortasuna, gure identitatea, beti kolokan jarri izan da. Hor Gipuzkoan, beran bertan edo Lebaniago duzunen, ez dago
dantzara izen berria, eta lehen ziren dantza. Dantza talde batean sartzen zinenean, ekintza politikoa beteta, sartzen zinean. Politika bere oraingo zentzu komunean, ez, hori zen partidu politiko bat, agian partidu politiko batzuekin gertatzen ziren dantza taldeak, edo talde batekin, talde politiko batekin, baina zekoak horretarako geunden hemen. Euskal Nortasuna defendatzeko hein batean, eta horretara sartu ginen. Eta nik taldean bada mazkit, 40 urte, eta 40 urte egon gara Euskal identitatea sustatzen eta defendatzen Iruñan. Eta batzen gaituena, ateratzen dugu eskenatokira, horregatik Euskal Herriko dantza guztiak, horregatik badakizkigu hemen Bizkaiko dantzak, Gipuzkoako dantzak, Arabako dantzak, eta ateratzen ditugu eskenatokira. Aspaldiko kontua da hori asmatu zuen nazionalismo euskalduna 30etan, edo, bale, hemen jarraitu dugu horrekin. Baina hori ja superatu dugu, ez? Gaur egun 2017 nik uste baina ez. Nik uste hori, nire uste aparean, nik uste, hemen Iruña maila naforran beti izan dugu UPN eta PP eta nolabait espainol pantxikak tintin dizan politika aldetik eta, baina nik uste gauzak normalizatu direla nire semeak baditu 17 urten, semeak ez du hau zu kontatzen ari zelan bezala bizitzen. Ni aita bezala ere erresten diot bidea, Baina hori autopolitiko da. Bakatu? Autopolitikoa? Autopolitikoa, elekzio politiko bat da, horretan ez lerratzea, lehen, igual beste garai batzutan, hainbeste lerratu den bezala. Baina hori ere, nik uste dut, gaur egun, ze dantza mota egiten duzun hautatzea erabaki politiko bat. Ez daukat inongo zalantzarik horretan. Eta, agian, saiatzen garela gure seme-alabei esaten gauzak hartu behar dira lasaitasunez, eta, baina azken finean, iaz, duela 2 urte, San Ferminetan, non egoten zen euskal musika? Joa duzu inoiz Gaztelo plazan? Edo esparru simbolikoan, Iruñeko esparru simboliko nagusian, egon da euskal kultura inoiz aurten arte? Hori politikoa da. Uste dut patxika eratu dela lehen zerbait esateko gozaz, edo... Nire aldetik azkena, gero... Uste dut, geratuko zaigula, demora zerbait. Duela hilabete batzuk, hemen Iruñan egiten da ikuspuntu zinema jaialdia, eta aurten arte izan da 4 urtez Euskal Herria bertako zuzendari, utzi du zuzendaritza, izaten baita, 4 urteka. Eta horri buruzko elkarrizketa batean galdetzen zioten, beraren dako non zegoen zinemaren etorkizuna. Eta berak esaten zuen, beretako zinemaren etorkizuna dagoela iraganen, hori da, berak bota zuena. Eta hori nenuen aitzaki bezala hartu, aldetzeko zuen dako, non dagoen dantzaren bakoitzak ulertu euskal dantza edo gorputzetik ateratzen den dantza hori, edo bakoitzak dantza nola ulertzen duzuen, horren etorkizuna non den. Etorkizuna ezin da izan. Horreikoa da, dantza horretan. Baina, hala ere, Josetxorekin bat nator, zenta iparaldetik, gauza batzuk ulertzen ditut, Nafarroko kare estatzen zaitut. Baina, hasi nahi zelarik, niretzat argi zen koreografoa nintzela, eta ipini behar duela garaikidea, subentzioak lotzeko. Eta orduan, euskal kultura erakundetik, esaten zidaten, nola iparaldetik, beraz, iparaldean badagoelako euskal kultura erakundeak, nola sustengatuko zaitugu. Zer da zure lanean euskalduna dena, dantza bailan, edo ez dena, esaten jena nahi duzuena, edo dena, edo deus. Zenta, hor da ere, uste dut, bizi izan duguna, gure aurrei,
zerbait giseritua pasatu behar digula. Eta ez dutela berriz bizi behar guk eraman dugun borroka. Eta konfiantza gehiago izan behar dutela beraien baitan justuki sortzeko. Eta mundua jan behar dutez. Eta gaur egun, atzo, bai gorri eginen du publizitatik pixka. Agorilaren 11 eta 12 badako inguruak, konbidatuak ziztea da, ez dut bat ere nik autoratzen. Antietan bizi, deitzen da, eta igorrit zuten Eduardi Izan eta Patrick Chamoiseau bi Martiniken tekstu bat, eta oso gauza polita esaten zuten azkenean, gure identitatea markatzen dituzten gauzak gaur egun, ez dira gehiago gure lahu kolorea, zenta busen gandik urbilago izan daiteke amerikar beltz bat, ez eta beste xuri bat. Edo hizkuntza bera, ez da gaur egun markatzaile bat, inglesa denok jakiten aldugu, eta ondon, etorkizuna nunda, eta hortan, horretik jenatzen da pixka bat erraten delarik euskal musika nunda, naiz eta ulertzen dut zen, eta urtetan zapaldua izan den identitate bat ez delarik azaltzen jenagarria iduritzen zait humanoki, sinpeki, ez politikoki, baina humanoki, baina lortu behar dugu munduarekin gure identitatea lotzen, ez globalizazioarekin, ez olako balorekin, baizik eta munduari ideki behar dira gure gazteak eta hortik aberastuko dira. Hortuan uste dut, erroak, dantzari bat entzat, erroak ongi sarturik lurrean utzi behar zaio bakoitzari, dantzari edo zein pertsonari kriston askatasuna inguruan den aire guztia biltzeko eta gure ganatzeko. Ez da gaur egun, kriston suertea dugu besteekin bizitzea ere. Etorkizuna, iragana beti egoten da. Hori memoria funtsezkoa da, jakiteko normaren, baina era pertsonalean, jakiteko norzaren zu, jakiteko zure izena, eta noz jaio zinen, memoria behar da bezetarako. Iragana ezin aldatu, baina hori izango da, sustariak daude iraganean, sustariak beti dago orain, hori garbi dago. Hortik berutan nik nahi dut egin normal bat, nik nahi dut erdipurdiko kantak irratietan, baina modan daudenak. Nik nahi dut erdipurdiko musikariak eta elitekoak. Osa, behar dugu dena, baina dena kontua da horretarako behar dugulak kultura gogor bat. Gogorra zentzu oberenean hartuta, baina behar dugu hori, eta hori da gure sustraia. Eta jakin behar dugu oso garbi, zein den gure sustraiaren muina. Eta nik ez daki daukagun oso garbi. Ni horitzen naiz fakultatean, Martina Palategirekin, azterketako galdera zen zer da euskal kultura. Eta sekulako galdera zen, hasi behar zinen pentsatzen zaten, segurutzatzen dukana ez dena seguru. Eta hori jakin behar dugu garbi, gure kulturari, gure herriari etorkizun duin bat emateko. Zein da muina, zein da euskal muina. Hor, galdera berak berez eramaten zaitu nolabait ere arazo edo afera batetan. Erran nahi dut, Valladolid edo Patiako pertsonan batek bere buruari galde egiten aldio non da frantsesaren muina edo espainian. Erran nahi dut, galdera berak, ez naiz terapeuta moduan joko, bez? Galdera berak badu nolabait ere nonbait urritasun bizkotu nahi ustez, ez? Nik uste dut, nik pensatzen dut, gure seme alabei, erakutsi egin behar diegu, hezkuntza aldetik, nolabait ere nagusiki, bertzeei eta gu baino zaharrago den jendeari entzuten jakitea. Ez
Ez diogu elkarri entzuten gaur egun. Eta jende zaharrari ez diogu apenas entzuten. Eta metafora honen bidez, iraganari entzun egin behar diogu. Bakarrik entzun. Berak entzundakoarekin egin interpretazio bat. Nik ez du nahi tipo batek errandia zabala, hau honela gertatu zen, ez. Hau gertatu zen eta gero nik interpretatuko dut nire modura. Kontuz iraganarekin, kontuz memoria historika delakoarekin. Beraz, entzun munduari, entzun iraganari, eta dantza eta musika egin dezagun askatasunez, eta etorkizuna berez etorriko da. Puntu, nik ez dut ebaztzen burua usterik sortzen den ere baitan Filipinez. Entzuteko gaude batik, Frantzia oso herrialde fuertea da, zentzuetan, baina duela 10 urte edo, ni oroitzen naiz, duela 2 presidentekin edo, sekulako estagia zuten Frantzian, zer den frantzializatea edo hori sustatu zuen gobernuak. Gobernuak ez da gauza, eta bestaldetik ere, nik ez dut duena, nik nahi dut herri normal bat. Nik ez dut nire herriak eskatu nahi, edo nire dut herri bat, hain seguru bere kulturetan, bere gauzetan, ez duela eztabaidatu behar honi buruz sekulan. Nik izan nahi dut Espainiarrak ezala, edo Frantziarrak ezala. Kriston sortea da. Aipatu duzu bate baino gehiago hemen, eta nik erosten dizuet, sarrera horiek, baina hasieran egin ditudan ñabardurekin askatasunaren inguruan. Askatasuna ezagutza da. Eta egungo gizarte mediatiko global honetan dagoena da eredu bakarra. Nire alabak ni badakit tuerkin ikasiko duela, dagoeneko ja desente ondo moldatzen da. Beraz, nik ardura hartuko dudana da, askatasunez aukeratu ahal izan dezan, gutxienez aurreskua ere ezagutu dezala, ez aurresku estandar zer hori, baizik eta bere aitak, bere aitonak, edo bere birramamak dantzatzen zuen, era askean, baina aurreskua. Eta hori izango da, hauek bezalakoak. askatasuna emango dio. Hauek bezalakoak, askatasun. Ez dute askatasuna aukeratzeko nire birramamaren Nire baitan, nire aitatxi eta matxita, nire arbasoen aurrezku musika, nik musika hori moldatu egin dut, musika hori libreki eman dut, eta gorputz espresio askatasun batez dantzan dute. Kontuz, errespeto handia. Hoi da aurrezkuaren. Errespeto. Ez, errespeto horren nahi dut, hori imakotxo Kloe Pujile, Marko Barras eta Bertziak, haien aitatxi eta matxiak ez diete aurrezkua zera transmititu, eta zer, baina nik transmititu indien musika. Eta haiek izakiak bezala egin dute espresatuen dira, eta niretako dira urrezko aurrezkoak. Urrezkoak eta errespetatzekoak. Eta agian 14 urteko mutiko neskatore bat hau ikusi, eta agian ahoz transmisio horretan zukar handakoan, agian nork erraten dizu 2050 urtean okurritzen zaiola neska bat edo mutiko bat sasi biluziki soka baten bidez aurrezkoa dantzatzen. Hori da, erran dugun tradizioa eta modernida, hor dago, pausoak eman behar baitira, nik enea eman dut. Eta nik uste zintzo izan dela, eta edozein aurrezku tradizionalak duen balioa badituztela nireek. Ez du momentu bat eskaini nahi dizkio dela tresnak berak ere askatasunez aukeratu izateko. Baina nik espaldin badiot eskaintzen nire jarioa ez du askatasun osoa izango. Bai behar da... Edo izango du beste muga bat. Hundiarekin jokatu dut, barkatu erranak, baina eske badkizu gertatzen den badela jendea, ez da zure kasua, baina badela jendea nik eginiko lanak alako
kritika zorrotzak egin dituzela, ez mini bost asola, eta espeletokoak, baldin badira asolak, hainbat piperrak. Beraz horregatik bakatu nire susceptibilitatea egin gezkit ditu izuz, emanenak